Domekia ospatzen dugu, eta horretarako sakondu behar dugu gaurko esanahia. Guztiak Espiritu Santuaz bete ziren eta berbea egiten hasi. Lehenengo erakorgaiak esaten duzkun mezue da, diszipuloak hizkuntza askotan hasi zirela berbetan. Baina beste ikuspuntu bategaz igual ikusi behar dugu. Nolakoa izan aldan gure doaiak edo nora, edo nogaz, jangoikoari barri ona eroateko. Guri dagokigu, gure ondoan dagozan errealidadei, jangoikoaren mezua eroatea. Horrezagatik esaten dugu salmoan, bialdu egizu jauna zure arnazie, eta barriztu nula zala. Bialdu behar dau, geure bizitzan barrizteko, bataioaren bidez danok gagoz deituta, jangoikoaren tenplua izateko, jangoikoaren eleiza osatzeko. Eta hola eza osatzeko, elizatik atue joan behar gara mundure, barri ona zabalduz, barri ona erakutsiz. Hau da geuri dagokigune, barri ona zabaldu eta erakutsi. Jainko, gaur ospatzen dugun misterioaren bidez, herri eta nazio guztietan santutzen dozuz. Zure eleiza osoa. Izuri egizuz Espiritu Santuaren doaiak mundu zabalera. Eta barritu egizuz orain fededunen bihotzean evangelio iragartzen hasi ziren errukiz egin zenduzan mirariak. Ospakizun honegaz hasten da gaurko eukaristia eta amaitzen da Pasko denbora. Ta otoiz santutasunagaz tagolotute, eta danok gagozela deituak. Pentekostezen misterioa eleiza universalari emondako doea gauzatzeko deia da. Espirituera da doearen bidea. Misterioa zari garenean jangoikoaren presentzia da misterioa. Eta sakramento gauza bera dira jangoikoaren presentzia gure bizitzan. Eleiza osoan. Otoitza jarraitzen dagoan eleizaren doeak gutariko guztiengan izurtzen dira. Nore handiagoan edo txikiagoan danok euki behar ditugu doe guztiak. Baina danok dugu garatuagoaren bat. Hori da, santutasunerako gure dei espezifikoa. Dei horrek lurraren muga guztietara iritzi behar dau. Eta jaunaz leial garanok gure bizitzetan sartzen izi behar dugu. Evangelioaren predikazioaren hasieran gertatu zan moduan. Gure bihotzak jangoikoaren sintoniara eraldatu behar ditugu. Gure bihotzak dardara egin behar dabe. Espirituak gugan bizi dagoen maitasun berean taupada egin behar dabe. Espiritu Santuak agertu digula argiagu, sakrifizionen misterioa. Zure semeak agindu eban lez, eta orain eroan gaizala, bihotzonez arek agertutako egia bete-betearen ezagutzera. Otoitxo derene jangoikoaren berbea mesan enbestetan esan deutzauena. Berresten duzku, otoitxo egindako jangoikoaren berbie baita. Eukaristia batzen dugu eta Espiritu Santu modu egokia da gogoratzeko, gure eukaristietan Espiritu Santu aipatzeak zer esan nahi dauan. Jangoikoaren presentzia batzarrearen erdian. Ogia tardaua bere gorputzean eta odoraren eraldatzen dituen jangoikoaren presentzia. Jangoikoaren promesie, Kristoren promesie be, zuekin egongo naz azkenera arte. Benetako dimensioa euki behar dugu promesanetan. Artzen dago Espiritu Santoren bialketa. Utariko bakotzaren gani zuria izan dan. Espiritu Santuak hori guztia egiten dau. Jangoikoaren seme-alaba garanak gogoratzeko. Arazoa da askotan gehiegi ohituta gariala doea hundi horretara. Horregaitik, birkotatu behar dugu eta gure kristino bizitza bizten saiatu behar dugu. Peilatuko egia ezagutu nahian, gure bizitzan Kristoren pertsona ezagutu nahian. Eta horretarako, funtsezkoa da espirituaren laguntza. Pasko misterioa bere betera eroan nahirik, Espiritu Santua bialdu zenduan gaurko egunez, zure semearen alkarturik zure semea labordeko indakoa gana. Espiritu hori izan eban eleizak, bere harima sortze guretik,
Berak eroan zituen herri guztia jainko ezagutzera, berak alkartu ere fede berean autormenean hizkuntzan ezberdinetan banatutakoak. Prefazio hau liturgian mantendu nahi dugunaren erakusgarria da. Elizaen otoitza denboran zer aintzinako prefazioa, gaurko jaiaz berba egiten duzkuna. Beraz, Espiritu Santua gugan hasiko dugu, eta azkeneraino, ailegatuko da, geu jangoikoaren tenplua bihurteko. Espirituaren bidez, jangoikoa gugan dauan presentzia da bere tenplua, eta Kristoen gorputzaren zati bihurtzen gaituena. Espiritu horrek gidaten gaitu gure bizitzan zehar, gugan bizi ahal izateko gai gisa balio duzku. Eta gu ikusten gaitue, eta munduan beste Kristo batzuk nola izan behar erakusten duzku. Eta horretarako, guregan ditugun eta guztiok martxan jarri behar ditugun doea horiek oparitzen duzkuz. Espirituak bialtzen gaitu, inbokazioarekin Kristo gure bizitzan presentze bihurten baita. Espirituaren inbokazioak ekarten dau Kristo Eukaristiara. Eta ez dago soberan gogoratzea danok bizitzeko dituak gauden gertaera da. Gube Kristoren presentzia izan behar gara munduan. Kristo da gugana bizitzera datorrena. Eroan behar dugun bidea erakusten duzkuna. Horregatik ez gara bertan eta beragaz bizi. Elizaren batasunaren espirituaren irudia da. Hirutasun espirituak bialdi ditu aita eta semea garan bezala izan zaitezen. Espiritu Santua begaz bat dira. Anistasuna baina batasunean barruan. Dutxasu zeleizari jauna zeuroko doaiak. Zain degizu beragan zeuk emondako grazia. Indago harritu dagizala gugan beti Espiritu Santuak. Berak guri emondako doaiak eta harten dugun janari santua eroan gaizala salbazioaren betera. Horrela, bidean jarten gaituen otoitza, gure bizitza arruntena orokorrien domekaro orspatzen dugun jangoikoaren presentzia gure bizitzean. Agian ez dain besterik argitzuena, baina geugaz jarraitzen dago. Zeruko ondasunak gorde behar ditugu denbora honetan. Argi geratu da. Jangoikoaren presentzia hori gure bizitzan erdian dagoela. Horregatik Espiritu Santuaren bialketak indarra emon behar duzku sakramentu guztietan. Jaso dugun horri erakusteko. Eta horregatik eskatzen da Espirituaren presentzia indarra ematen baizku. Gure bizitzan jangoikoaren presentzia kristina hon bizi ahal izateko. Gure bizitzan jangoikoaren presentzia kristiniatasunean bizitza hautatuak izatea da. Bialiak izatea, jangoikoaren seme-alabak izatea, ogan salbamen hori zer dan jakitea.